Iepe, bideo txontan ikusiko dugu nola atera azpitituluak Netflix eta Prime Video plataformetatik, Chrome nabigatzailea erabilita. Batzutan eduki batzuk estreinatzen diren momentuan plataforma hauetan, ekartzen dituztelako ja hasieratik euskerazko azpitituluak azken boladan. Orduan, adibidez, Luckiest Girl Alive, Netflixek orantxe estreinatu du film hau eta hasieratik euskarazko azpititulua ditu. Orduan, torrenta lortzen dugunean, pixkat bilatuzkero, topatu dezakegu ja azpitituluen artean, euskera datorrela, SRT-a ja hemen ukiko genuke denarekin. Baino, ez da beti hola gertatzen, The Witcheren kasuan adibidez, telesaila estrenatu zen Netflixen eta gerora gehitu dizkiote euskerazko azpitituluak. Orduan, torrentak bilatuzkero, garai hartakoa die eta euskera zuten ekartzen. Orduan ikusiko dugu nola atera kasu hauetarako azpitituluak SRT bat lortzeko. Orduan, Chrome nabigatzailera joango gara. Noski, arpidetza bai Netflixen eta bai Primeen eukita omarko litzake edukiak ikusi alizateko. Kasu hontan, The Witcherera etorri gara. Lehenengo azpititulua ja martxan ditugu eta gaude lehenengo denboraldiko, lehenengo atalian. Kasu hontan, lehenengo denboraldia azpititulatu da euskeraz bakarrik. Orduan, behin atala prest dugula eta azpitituluak euskeraz jarria dizkiogula, ingo duguna da kontsola ireki, F12 sakatuta. Eta hemen etorri barko gineke leio hontara network edo sarea edo diona, ez dakit, segun nola dakazuten konfiguratua Chrome. Eta hiru izkia hauek idatzi barko genituzke. Galdera ikurra, O izkia eta berdin. Jarriko ditut deskripzioan utziko ditut, baina iragazkitan hiru izkia hauek idatzita ematen baiogu playri, guain kargatu ingo dugu. Eta guain bai ikusten dugu, kargatu dizkigula gauza deixente. Orduan, hau dituko dut, ez molestatzeko. Gu behar duguna da, lehenengo agertzen zaiguna, gorakoa, justo hiru izki horiekin hasten dena. Honen gainean eskubiko botoiakin klik egiten badugu, leio berrian irekitzeko esango dugu, eta deskargatu ingo digu artxibo bat. Klik emango dugu bertan, eta klik bikoitzakin aukeratu beharko dugu zerekin ireki. Orduan, nabigatzaile bat aukeratuko dugu, gure kasuan, Firefoxekin irekitzeko errango dugu. Orduan, ireki digu Firefoxek, eta hemen egongo litzake Netflixen jatorrizko telesaila, ez duzu zorioneko eguna, zer nahi duzu, non dalkatearen etxea, eta bar. Hemen egongo liake azpititulua, baina oraindik formatu hontan ez dire agitzera bilgarriak. Orduan ingo dugu eskubiko botoiakin gorde horria honela, eta esango dugu non gorde, gure kasuan mahai gainean gordetzeko, hau izango ziren Witcher lehenengo 0 bat jarriko dugu guaingoz, eta gordeko dugu XML moduan, Orduan, printzipioz hemen egongo litzake, baina guk XML ez dugu guaindikan nahiko genuke SRT formatuan dela formaturik ohikoena. Orduan, programa honekin, hau ere utziko dizuet linka behian, irekiko dugu programa, baina euskeraz ere erabili dezakeguna, eta esango dugu agiria edo artxiboa ireki, eta ingo dugu artxibo hau, mahai gainean dakagu Witcher, ireki, eta orain bai gorde ahal izango genuke ja zuzenean, ezer gehiago egin gabe, honela gorde, eta esango dugu, aukera desente daude, lehenengoa SRT bezala gordetzeko leku berdina, mahai gainean bertan, gorde digu, orduan hemen eukiko genuke SRT-a, eta orain bai, ja, Netflixen telesaila, SRT-aren formatu hemen agertzen zaizkigu ze kolorekin eta izango litzake, printzipioz ez dute gehiegi molestatzen horiek. Orduan probatuko dugu badazpada, hemen dakagu telesaila jaitsita, eta lehenengo atalarekin gehituko dugu, eta printzipioz ikusten dugu ja
sinkronizatuta daudela. Bale, hori bezain simplea da. Telesailen kasuan atalez atalin marko genuke, filma balin bada, behin eginta, listo lortuko genuke SRT hori. Eta ikusiko dugu bain Primeen kasuan, berdin, itxiko dugu. Primeen kasuan hartu dut After Young filma, hori 2021an estreinatu zen berez, baina orain gehitu dizkiote euskerazko azpitituluak. Orduan, ateratzeko azpitituluak kode honek ez liguke balioko, hau da Netflixerako, hemen dakagu txuleta, eta Primerako izango litzake hau, TTM L B. Kopiatuko dugu, eta kontsolan, honen ordez jarriko dugu hau. Orduan, play ematen diogunean, azpada rekargatuko gorria berriro, ez digu ondo egin hasieratik, batzutan, hori lehenengotik iten ezpadu, rekargatu, iragarki hau fuera, eta orain, printzipioz, azpitituluak, hori da, euskeraz aukeratuta, hemen ateratzen zaigun honekin, berdin, eskubiko botoiakin, leiho berrian ireki, hemen irekiko Firefoxek ireki dugu zuzenean, orduan hemen ikusten da kamera hori gauko du, mugilan, zertan zabiltza, zatoz gege, hemen dago azpititulua, berdin ingo dugu eskubiko botoiakin, gorde horria honela, eta esango dugu, XML formatuan gordetzeko, eta hau jarriko dugu, After Young edo nahi duguna, eta gordetzeko mahai gainean formatu horretan. Orduan hemen egongo litzake eta berdina bain subtitle editekin irekiko dugu After Young XML formatuan. Hemen hartu digu, orduan ingo dugu bain zuzenean gorde SRT formatuan After Young. Eta hemen eukiko genuke. Listo. Bere formatuan. Eta, listo. Orduan hori izango litzake modua, bi plataforma hauetatik azpitituluak ateratzeko. Hoxe, espero baliagarri izatea eta dozer gauza badakizue. Galdetu lasai. Venga segi bizkor!